Aurreko kapituluan, argazki kamera digitalak ezagutzen hasi gara. Haien hainbat berezitasun ere egiaztatu ahal izan dugu. Kapitulu honetan, haien beste berezitasun batzuk aztertuko ditugu. Beste batzuen artean, esposizioa berdintzeko, zurien balantzea egiteko, argazki kameraren sentikortasuna doitzeko eta horrelakoetarako jakin beharreko kontzeptu eta mekanismoak. Kliska egiteko botoiak ematen dituen aukera teknikoak ere aztertuko ditugu. Baita, irudi digitalak biltegiratzeko erabiltzen diren artxiboak ere. Beraz, has gaitezen.